Bueno, guztioi, eta eskerrik asko prentxorreko ontara etortzagatik. Lehenengo eta behin esan Jakuneko ordezkaria den Arkaiz Larramendiz ez dula etortzerik izan. Goxo dago eta ez da torriko, eta nire eskubita, Josi Cruz Labaka, eharra bertso eskolako ordezkaria, eta nire euskarazen negozia, behingo deu, Imanol Izardi bertso astearen aurkezpen txikia. Ados. Esan bezala, gaur aurkeztuko dugun ekimena, Lasartoriako udalak Jakun Kulturrelkartearekin eta eta eharra bertso eskolako lagunekin elkarlanean antolatu dugu. Iazko udazkenean Imanol Izardi bertsolari gaztentzako sariketa lehenengo aldiz antolatu genuen, eta aurten berriro antolatuko du, bigarren edizioa, beste jarduera batzuekin batea. Hartaz, Imanol Izardi bertso astea, azaroaren 24tik 28ra izango da, eta 4 jarduera programatu ditugu aste hortarako. Lehenengoa Garbitzailearena izeneko aurrentzako ikuskizuna izango dugu, ikuskizuna izango azaroak 24an, astelenian, Emanol Lokuna Kulturetxeko auditorian. LH 5 mailako ikaslei zuzenduta da, Sasoeta Zumaburu eta Landaberri Garaikoetxe ikastetxetako 150 haur inguru bilduko dira bertan. Bertsopotea ere izango dugu azaroaren 25tik 30era, asteartetik igandera, eta bertsopotea azara 27an ostegunean, egunero poteoa ostegunean, azara 27an, 6:30 eta leku erdigunean, eta aste osoan zehar izango da argazki erakusketa, Jalgi kafean zokia, goizeko 10:00-tik, gabeko 10:00 bitarte. Eta sariketa bea izango da azaroaren 28an, ostiralean, 6:00-tik arrea, Mirentxuneko Beko Soleruko aretoan. Bertan hartuko dituzten bertsolariak 6 lagun izango dira, eta bai generoa, bai lurraldetasuna, hori zaindu egin dugu, erabat orekatua izan dadin. Eta bukatzeko esan, saio guztiak, aipatutako guztiak irekiak izango diala, eta doakoak, herritar guztientzako. Xehetasun gehiago, ez dizkizuet hemen, ze prentsa barran izango dezu dena, beraz, labur-labur hori izango da, astearen ekitaldi zerrenda edo saio zerrenda. Eta galderaik edo zalantza bat dituzue? Oso ondo, eskerrik asko.